Bai, esan erreza, ez, taldeak, jokoak ez zuen abiadurarik hartzen, ez, geldiune asko, partidu hasieratik, gero gure atzekaldean bi zentralak txartel horiarekin 5. minuturako, eta, bueno, euren golarekin oso zaila jarri zaigu partidua. Justo taldeak ez duela amore eman, bigarren zati oso nahi dugu, aurrera joan gara, eta, bueno, nire ustete talde bat egon bada garaipenaren bila joan dela gu izan garela, eta garaipen zaila eta oso garrantzitsua, oso posik, ez. Esan bezala, 86. minutuan berdinketa iritsi da, baina taldeak gehiago zuen. Bai, egia da, partidu hasieratik, ez, saiatu gara, ondo atera gara, Stoikoven aukera oso garbi bat izan dugu, bat eta utzeko egiteko, baina, gero egia da, ez genuela ritmorik hartzen, partiduak geldirik zegoelako denbora guztia, ez, edo faltak, edo denbora galtzeak, edo euren porteruak ere ateratzeko 2 minutu behar zituen, eurak argi dago ez zutela jokatu nahi, eta gu saiatu garela, ez da gero, minutuak aurrea joan ala, lortu dugu, ez. Ez, egia da oso ondo gaudela, Ipuruan, eta gaurko garaipena behar genuen, oso garrantzitsua, azkenengo 3 partiduak ez dugu zelako irabazi, eta, asteari hasiera on bat eman diogu, oin beste 2 partidu ditugu aste honetan, eta posik gaurko garaipenaz, ez.